Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da. Euskara Zuzenaren kanala. Irakatsi eta erakutsi aditzak ez dira sinonimoak, ez dute gauza berbera esan nahi. Mundu guztiak, arazorik gabe, irakasle hitza erabiltzen dugu, baina askotan entzuten da irakasleak ez dakitzer badakitzer erakutsi duela, lezio bat erakutsi duela edo matematika erakusten duela, eta ez darabiltzen irakatsi aditza. Gutxitan entzuten da irakatsi, gehiago entzuten da erakutsi. Eta egia da, irakasten duenak askotan erakutsi egiten duela zerbait nola egin eta abar. Baina nik uste dut komeni dela ondo bereiztea irakatsi eta erakutsi aditzak. Batak ikasi aditzarekin du zerikusia, irakatsi da ikasi arazi, eta besteak ikusi aditzarekin. Hau da, erakutsi da ikusi arazi. Beraz, akats handia ez palin bada ere, ez dut uste hori esan daitekenik, bai mereziko luke irakatsi aditza gehiago erabiltzea behar den momentuan. Ondo izan.